Planeta urdina goitizenak badu bere zentzua. Izan ere, gure planetaren 70% ura dira. Ozeanoak gure birikak dira eta gure termostatoa. Eta lur planeta bizigarri egiten dute elkarrekin bizigaren milioika espezientzat. Ozeanoetako mikroorganismoek sortzen dute lurreko oksigenoaren 150%. Harrigarria, ezta? Gainera, gure ozeanoek berotze globala erregulatzen dute. Berotegi efektuko gasek sortutako fenomeno horrek uraren temperatura igotzea eragiten du, eta ondorioz kaltegarria da espezie askoren orekarentzat. Eta hori gutxi balitz bezala, itsasoak zabortegi bihurtu ditugu. Bada garaia ozeanoak gure etxeetan hasten direla ulertzeko. Gure kaleetan, gure ibaietan, erantzukizunez begiratu behar diogu hortzimuga berriari adeitsuagoa eta urdinagoa izan dadin. EITB, gizarte transformazioan ekinean.